Tenían 15 segundos, 15 segundos, que ya va, entonces ahí vamos a ver. Euskaraz bizi nahi duen herriaren erakuste dio dugu gaur Donostia, euskararen hiria. Hori ala izan dadi, egiten du lan Donostiako euskalarien euskaraz egen, Gertu bat edo daitezela bertako talekide diren, Izarne eta Amets. Helburu horrek Donostia amatu baitu. Oraindik Euskal Herriko hiribururik euskaldunena dugun honetan ere ezin bai dugu euskaraz bizi. Hizkuntza politika eraginkorrak ezinbesteko dira Euskal Herri euskalduna lortzeko. Baina horrez gain, helmugara iristeko norberak bere behar du konpromisoa. Norberaren da adibidez, denda batean sartu eta lehen ditza euskaraz egiteko erabakia. Dendako batea ireki eta dendariari begira geratu zara. Inguruan, pistaren bat aurkitzen saiatu zara, baina ez duzu hemen euskeraz badakigu edo harrako kartelik ikusi. Nola hasi elkarrizketa? Zuketani badakigu zein den pausurik errazena. Egia da, inguruak eragiten gaitu, baina guk ere eragin dezakegu ingurua. Gure hitzen ekintza, kutsatu dezagun jendea. Herri txiki honetako azken biztanleak ere, euskara beharrezko ezinbesteko ingurua sentitu arte. Esan bezala, euskaraz bizitzeko autu bada. Eguneroko borroka bat, minutura gutxi bat zaio borroka bat. Elkarrizketa bakoitzan konplexuak alboratu eta gureari eusteko etengabeko erronka. Jarraitu dezagun da, gaur adierazi dugun harrotasun hori erakusten. Gure mingainak astindu eta borroka txiki pertsonalak aurrera eramaten. Txikia izatea ez delako eskasa izatea. Eman dien zaiogun euskarari duen balioa eta egin dezagun segundo bakoitza beragatik apustu. Eta horretan ari gara, Donostia euskaldun baten alde lanean. Oholtza honetatik, gonbitea eraratzi nahi dizuegu, gure taldean, gurekin batera, bide honetan urratsak emateko. Bukatzeko, euskarak eman nahi dizkizuegu, gaurko eguna aurrera ateratzeko, lanean aritu zareten Donostia guztiei. Horrela lortuko dugu Donostia euskalduntzea. Gora Donostia euskalduna! Donostian, euskaraz bizitzeko autuari auskoa eman den ordea, jende gehiagoare badabil. Bertako euskalgintza lanean diharduten eragilek guzti horien adibide, bai dira bagera eta baita ere, bagerako kasuntan lehen dekari dan, Dani Goibilbera. Aurrera, Dani. Arratxaldeon, lehenik eskerrak eman ona urbildu zareten guztion. Eta bereziki gaurko eguna prestatzen aritu zareten hori. Eskerrik asko. Bagera da Donostiako euskaltzaren elkartea. Eta bagera bai askotxo Donostian euskaraz bizi nahi duguno. Horrexegatik eta horretarako sortu genuen elkartea duela hogei bat urte. Beste herri askotan egin zuten bezalaxe. Asmo hori beha daukagu, gaur hemen bildu garen guztio. Euskaldunak gara,
Arro gaude euskaldun izateaz. Eta euskaldun izan bizi nahi dugu euskaraz. Eta hortara goaz, Oskorri kantatzen duen moduan. Donostia omen da Euskal Herriko hiririk euskaldunena. Baina arrokeria gutxi. Ongi baitakigu non gauden kokatuak, Gipuzkoan, eta denen babesa izan dugula. Mendebaldean bizkaitarrak, hegoaldean eta ekialdean arabarrak eta nafarrak, eta iparraldean lapurtarrak eta itsasoak. Bai, hiririk euskaldunena izango da Donostia, baina asko daukago egiteko. 140 baino ez gara euskaldunak, eta ulertzen dutena beste 120. Erabilera berriz oso beti geratzen da. Arlo guztietan ditugu gabeziak eta horretu beharra. Instituzioetan, udalean, osasungintzan, irakaskuntzan, aisialdian, lan munduan, komunikabideetan, horri guztiari ordea, astelenetik aurrera, helduko diogu. Gaurkoa, arrotasun, erreibindikazio eta jai eguna daukagu euskaldunok. Bagerala, sentitu behar dugulako. Elkarri laguntza eta babesa eman behar diogulako. Zazpi probintzietan asko gara. Badare, Bagera, Bagire eta Badara. Ez duke nire itzaldi amaitu nahi, Txillardegik gogoratu gabe. Aste honetan, bete dira, bi hilabete dutzi gintuela. Itaz bai, Jose Luis, itaz, arro gaude. Mila esker egindako guztia gati. Alde, alde zarean, izan dugu gaur bazkaria, Plaza Berrian. Plaza Berrian bai, hala esaten zioten Donostiarrek, eta Txillardegiri ere hala deitzea gustatzen zitzaion, eta ez Konstituzio Plaza. Gure hizkuntza eskubideak ukatzen dituen Konstituzioa, bai orain dela 40 urteko eta baita oraingoak ere. Nafarroaren konkistaren bostadugaren urturrena da. Eta konstituzio famatuak elkartuta, konkistuzio plaza agian esateaz ditzateke okarra ere. Baina txantxa bat alde bat erantzita, omen handi polita egingo geniok Txillardegirik Donostiarrok jatorrizko izena berreskuratuko bagenu. Plaza Berria. Erronka bat eta lan bat gehiago Donostia euskalduna berreskuratzeko bidean. Bizi gaitezen euskaraz, Donostian eta Euskal Herri osoan. Ongi amaitu eguna eta biba zuek! Dani Botanako etxeko lanak apuntatuko, bueno, dotore bat eskeri nahi duzuen, da txalo bero bat eurori behar.